Mm? Mm. Infanteriako soldadu hernaniarra izan zen. Oso famatua bihurtu zen, Frantzizko lehena, Frantziako erregea atxilotu zuelako, mila bostean eta goita bostean, pabiako guduan. Etzaietatik iesi zijoala, Franzisko lehenak salditik erori egintzen. zen. Altxatzean, urbietaren espatarekin topo egin zuen. Carlos Lehena Espainiako emperadoreak armetako armarri batez goraipatu zuen. Errege frantzesak ere, jasandako tratu onerengatik, eskerrak biradiz izkion gutun batez.